Hortxe da, laugarrenaren bila. Hori deketa. Laugarrenaren bai. Minutu erdi lanak amaitzeko. Adra, beste jasoaldi bat ematen dion. Eta badoa, bosgarrenaren bila. Apa Joseba. Bosgarrena. Zenek lehenago moztu, hori dute, egin beharreko lana. Hori da hori. Berba, zeintxe dugu. Apoldan, Hortzi guztan duzu, Joseba Bostolaza. Betena noa baino lehen digan ere sasoi betean. Hortzi da bigarrena, baita bigarrena ere. Atzak egin baino leheno jasotzeula. Eta horrekin ari da jokatzen. Apoldan, Hortzi da hirugarrenaren bila. Baita Udane, baita Josebak ere. Eta hortxe eman dute laugarrena ere. Eta hortxe da. Euskal Herriko harri handi eta harri txikien txapeldun izandako hori digoi. Apa Joseba! Hortxe da, lau jaso harri. Bat, bi. Eta hortxe zirida. Maika Aristegi eta Irati Astondoa. Erdiba mozten duenean, harri jasotzaileak 3 jasoaldi. Idane Iratikin eta Maika bukatzen duenean, Joseba Ostolaza. Restu gaitz, 3 hasi. Hasi Iñaki. Momentuen bat batera. Gara zenatiran, zortan, eskolare azkeneko urtetik honea batzu ganendatu dira. Ikusten aritzen hauek. Baina, hortxe, aberba, segitzen dugu bizi denbora gozuko dute. Eta hortxe maitu du, Irati Astondoak. Bigarrena. Hortxe da, hirugarrena. Eta hasi gugaitz. Jasotzen hau. 3 hasi Iñaki. Orain dikan ere lan handi dauden. Piloko puntua. Gi. Eta prest ugaitz. Eta 3 hasi ugaitz.